Laborarien protestak aintzina jarraitzen du, LB sindikatuak maisika hartu eta zereal biltegiaren sartzea blokatu du gaur goizean Baionako portuan. Honela, bat egiten duten ekezian diren laborari guztiekin eta zain daude Frantziako gobernuak ze iragartzen duen arratsalde honetan. Arratsaldeon ikusentzuleok, jarraian emango digu azken ordukoa Frank Dolosor lankideak, baina honetaz gain korrikak azterketak euskaraz kolektiboari egindako omenaldia, Fipadok festivala eta gaur gauean etxe honetan goazen telesaiaren 10. denboraldiaren azken atala ere izango dugu mintzak gai. Ez galdu. Laborarien mobilizazioak edatzen eta zabaltzenari Euskal Herrian ere, 63 autobidea blokatzeaz gain joan den aste artetik, gaur arazoak daude 64an ere, Baiona eta Paue artean, eta goizeko 6etan Euskal Laborarien Batasunak Baionako portuko arto eta zerealen biltegiunen sartzeak blokatu ditu. Nahi genuke erranden eri, bai aski da, ezin dugu hola segitu lanian eta hola bizitzen. Baionako portu untan itxasuntziak diten dira atzerritik, lehen gai ez betiak, eta egun nahi duguna eripuntatik erakutsi da lehen gaien, laborantza munduan lehen gaien inguru horretan, behaz harto, zereala horien inguruan egiten den espekulazionia. Euskal Laborarien Batasunak nekezian diren guziak sustengatu nahi ditu. Ahalbezala soportatzen ditugu urteetako krisi sanitarioak, idorteak, presioen espekulazioen gatik galtzen dugun ekonomia, baina ez du luzaz irauten ahalko. Erritar eta manifestari batzu argituak ere ikusiz, FDSOaren protestak nola iragaiten diren, bide nagusia lau egunez eta hiru gauez blokatuz, jendarmeak egitera uzten eta barne ministroaren hitzauek ere. Erriten zuen laborariek deuz hausten ez duteno, bortizkeririk ez duteno, ez ditugun kituko. Patriotak baitira eta errespetatzen baitute. Bon, guk egin bagineza olako gauza bat lehenik, ez zen behar bat aula gertatuko. Hori izanik ere ez gira hemen gauzak hausteko jinak. Guk nahi dugu gure kesa adierazi, gure tripa kominak berditugu erran. Hortzidan larratxalde untan, Frantziako gobernuak iragarpenak, adierazpenak eginen ditu krisi untaz, aterabidea ote, hemen mundu guzia bea dago. Hondarribiako itsasetxe auditorioan egindako ekitaldi batean, 23. korrikak, azterketak euskaraz kolektiboa omendu du baxua eta brebeta euskaraz egiteko 30 hamarkadan baina gehiagoan egindako borrokagatik. Korrika zein azterketak euskaraz kolektiboaren aldarria euskara dela azpimarratu dute bertan. Azterketak euskaraz kolektiboa osatzen duten Seaskako ikasle, irakasle, guraso eta ikasle hoien testigantzak jasotzen diren Lander Garroren Oialetxea dokumentala aurkeztu da bertan. Azterketak sortutako berezko ezinegonari inposatzen zaien zama gehigarria azalaratzen du dokumentalak. Ikasketetan erabili ez duten hizkuntzan azterketak egin beharra alegia. Fipadok dokumentaren nazioarteko festivalak bete-betean jarraitzen du biarritzen. 6. edizio honetan 160 dokumentalari dira lehian orotara, eta horien artean euskaldunek eginikoak ere badira. Lan aurkezten lehenetakoa Itziar Leimantz Doni Bandarra izan da. Olatuak deitzen da bere ibilbideko 3. dokumental luzea, eta bertan tortura jasan duten 7 emazeren testigantzak biltzen ditu. Tortura fisiko zein psikologikoa pairaturik terapia dantzaren bidez egiten dute, eta gutxinaka gorputza mugitzen ikasten dute, bizitako azaleratzen duten bitartean. Zer aipatua ekarri du lanak, filma ikusi ondotik eztabaidan aritu baita zuzendaria ikusleekin. Beinat Gereka Getarriarak aldiz, itsasoak pizten gaitu dokumentala ekarri du Biarritzera, lehen aldiz hartzen du parte festivalean. Kontent agertu da zuzendaria bere lana Ipar Euskal Herrian hainbeste jenderen aintzinean aurkezteko aukera izanagatik. Jo, harrituta nago, bai, esan nolako kola bat ikustia, ba, zein harritura sartzeko. Harrituta nago, harrituta, eta, bueno, ba, tapozik aldi berian. Bai, eta iritsi berri itsasoa ikustiak, ja, nolabait, etxean zaudela esan nahi du, ez? Eta bai, batez ere, ba, euskarazko produktua baita ere mugaz bestalde ere egoteko aukera, eta egia esan ba, horrek nahiko zoriontsu egiten hau, ez? Aukera hori egotea.
Arrantzaren transmisioak kostaldeko hiria ere unkitu du argiki. Bai, ba, bueno, ni Getariatik nator, Gipuzkoako Getariatik, eta bueno, ba, pixkate horre herriak, itxasoak herriari ematen dion hori kontatu nahi duen, ez? Konturatzen ari nintzen, ba, bazola belanaldi austura bat, portua, itxasoa eta herriaren artean, izan ginen hori ja ez ginela, eta hori ezagutu nahian, ba, bueno, ba, behin egun baten kamara hartu, eta ba, porturantz junitzen, ba, hori ezagutzeko gogoz. Eta itxasotik mendira, Andres Salaberri Iruindarrak Ardiak Ezkontza eta Kontrabandoa izeneko film laburrarekin apustua egin du Fibadoken. Baztanen, Urritzate Ibarreko Marisko familiaren historia kontatzen du. Bereziki mugako herria izanik kontrabandoarekin izandako harremana du aipagai. Familiaren bakantasuna ere argitara ekarririk. Euskal ekoizleekin amaitzeko azken lan bat ere bai. Iker Esteri Barlanda Bizkaitarrak lotura ikusezina filma aurkeztu du kirol paralimpikoa egiten duten pertsonen arteko harremanak ikusarazten dituena. Euskal zinemagintza beraz presente Biarritzeko Fipadok jaialdian. Gaur iluntzean ikusi ahalko da hemen bertan ETV baten Goazen telesai arrakastatsuaren 10. denboraldiaren azken atala eta urtero bezala euskararen eta ikastoren alde Ipar Euskal Herrian egiten den Herri Urrats festa sustengatzeko aurrestreinaldi eskaini dute Donibane Lohizuneko Le Select Zineman. Beti da guretzat berezia ona etortzea, ez beti gaude honen zain azken aurrestreinaldia egiteko eta noski guretzat ere ore dela hemen egotea eta ekarpena modu honetan egitea. Bai, holako bitaldi bat gainean euskara sustatzeko ba Herri Urratsen alde, ba bueno, beti konten holako baita gainean mozio, ez? Hemen estrenatzea, bai. Aukera ederra zaleentzat beren aktore gogokoenak ikusi eta beraiekin hitz egiteko eta noski denboraldi hau nola bukatuko den jakiteko, eta ez zer aurreratzerik ez badago ere. Osondo, egitan. Sorpresa izan da. Ze, bueno, gauz batzuk imaginatzen genitun, baina, bueno. Sorpresak daude noski, dena ez da pentsatzen genuen bezala, baina esango nuke ongi bukatzen dela alere. Korapilo asko bai daude oraindik askatzeke. Zuri basakabitik kanpo dago, ez dakik guzti gertatuko den, gertatuko den, ez? Garaz ikartzen lan dago, hori ere marroia handia, eta zuek ere meloia daukaz. Bai, gero guia ea, kitaldia mango dugun, edo ez, pixkat itxera, ba, bueno, aireki izan zen. Atzo Doni Bane Lohizunen egon etzinetenok, gaur gauean, 9etatik aurrera erantzunak hemen ETV baten. Arratsaldeon ikusentzuleok, ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko unea heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizuego eta lehenengo plana Nereak proposatuko digu. Bueno, ba Esne Beltzaren kontzertua, plan bikaina biztan dena, bihar bitxintxoko beste nekari beraz ziburun, gaueko 10:00 plazan. Galdu ezineko zita, gainera gogoratu behar dugu aste honetan ere reportai berezia egin dugula Jon Garmendiarekin, Txuriarekin, Esne Beltzaren kanta iaia guztiak idatzi ditu eta beraz ez baduzu ikusi, berriro ikusi ezakezue gure webgunean baita gure sareetan, izan ere lehen aldia da horrelako elkarrizketa bat eskaini duela eta ba esan bezala Esnebidea izeneko 8. disko hau gainera badakigu bueno ba datorren urtean 2025ean amaituko dutela, beraz 17 urteren ostean agur esango diotela estenatokiei eta galdu ezineko zita esan bezala ba ziburun gaueko 10:00 Esne Beltza gozatzeko eta nola ez dantzatzeko aukera. Bueno, eta nik beste plan bat proposatuko izut, beste kontzertu bat, bihar bertan iraganen da Azparnen, gaualdia arratsaleko 8:00 hasiko da Azparneko Mendeala gelan. Ordu bat beranduago 9:00 Izaro artista oholtza gainera igoko da, Izaro Andresek 0 de enero izeneko disko berria plazaratu zuen abenduan. Eta bi urteko lanaren ondotik indar berritua itzuli da artista estilo berri batekin. Lan hori eta aurreko diskoko kantu ez gozatzen alko da Azparnen. Eta Izaroren ondotik Xutik taldeak ere kontzertu berezi bat eskainiko du. Joan nahi duenarentzat jakimardo ere sarrera 18 eurotan salgai jarriko dutela han bertan. Eta aldi honetan beste plan bat iganderako, aldi honetan bai Frankekin. Bai, Jauteri Solas, zeren Xiberuan maskaradak hasi direlako, zo joan den igandean ikusi duzun bezala juhe, elduten apirilaren 27 arte emanaldiak emanen dituzte egizegi, eta igande hontan Pagolako gazte horiek beraz Spacen izanen dire, egun osoan,
utz egiten bali manduzuela saiego, ne? Baita emanaldi bat baino gehiago ondotik, otsailaren iruan ere Maulen eman dezagun, goizetan betikoa, barrikadak etxez-etxe, baserriz-baserri, auzoz-auzo, eta gero arratsaldean, iruak eterditan edo, ongi bazkaldu eta maskara da, beraz emanaldia, kasik beti gauza bera da, baina pixka bat egokitzen dute, zerritan diren, herrietako kontuak, txutxu-mutxuak edo zurrumurruak edo zegertatu ote den, eta orako prediku ederrak botatzen dituzte, dantzariak ere bai, horiek oro eta gehiago, beraz Pagolako gazten eskutik, aurten, Xiberoko maskaradak, eta igande untan erran bezala, itzordua, goizean eta atxaldeko iruak eterditan, Espeisen aldiuntan jure. Bueno, eta hausia izan da guztiak ikusentzuleok, gaurko saioa bukatzeko Izaroren kontzertu honekin bukatuko dugu. Igandean itzuliko gara astekariarekin eta bitartean izan ongi!